Nork ez du noizbait esan. Ni mugikorrik inoiz ez, internetik ez. Betaurreko virtualak inoiz ez ditu jantziko. Bidaia luzea egin dugu elkarrekin. Haze gogoa inoiz erabiliko ez dugun urrengoa zer den jakiteko. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Behi 623 errepidean markinan araututako txandakako mozketekin jarraituko dute abenduaren 20 arte asteazkena. Horrez gain, gurutzetako aldagunean, behi 30 eta behi 10 errepideen artean Kantabriarako norabideko lotunea erabat etengo da 2024ko urtarriaren 31 arte, gaueko 10 goizeko 6 zalantzarik izatekotan sartu bizkaia.eus atarian ondo izan. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. EH Bilduren mahai politikoak Pello Otxandiano Campo proposatu du Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetan Eusko Jaurlaritzako lehendakari gai izateko. Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusiak jakinarazi du Otxandianoren izena koalizioaren Donostiako egoitzan egindako agerraldi batean. Mahai politikoak aho batez onartu du proposamena Otegiren esanetan. Solbentzia, ziurtasuna, konpromisoa, arima eta pasioa eskaintzen dituela azpimarratu du Otegi Otxandianori buruz aritzean. Militantei emango diete hitza orain hautagaitza berresteko. Gabon, EH Bilduren programa zuzendari Pello Otxandiano proposatu du koalizio abertzaleak lehendakari gai datorren urteko Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeetarako gaur bertan prentsaurrekoan Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusiak aurreratu duenez, entzun. Egiten dugun planteamentua da inbertsio kualitatibo bat, zen eta gure hautagaia Pello Otxandiano Campo izatea erabaki dugu. Eta erabaki dugu inbertsio kualitatibo hau egitea badakizutelako Pello momentu honetan programa zuzendaria dela eta beraz inbertsiorik kualitatiboena egitea deliberatu dugu. Denok ezautzen dezute, badakizute zein den bere maila, bere solbentzia, bere seguridadea, hainbat gaien inguruan. Labur bilduz esango nuke, zer ekartzen dio Pello Otxandiano Campo gure hautagaitzari beste ekipo luze batekin. Berak ekartzen dio solbentzia, ziurtasuna, konpromisoa eta arima eta pasioa. Astelehen honetan, ekin diote Euskal Autonomia Erkidegoko gizarte ekimeneko ikastetxeetan 5 eguneko grebaren lehenari. Itunpeko sareko 9.000 langile baino gehiago daude greban parte hartzera deituta ostiralera arte hitzarmenaren negoziazioa eskatzeko. ELA Esteilas, Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek Euskal Autonomia Erkidegoko gizarte ekimeneko ikastetxeetako langilei eskatu die grebara bat egiteko. Izan ere, patronalekin negoziazioa ez aurrera dago. Gatazka honen inguruan galdetu diote gaur goizean Euskadi Irratian Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuari eta ohartarazi duenez grebaren ondorioak oso kaltegarriak izan daitezke ikasleentzat. Formula bakarra dagoela gauzak konpontzeko eta hori lehendakariak behin eta berriro aipatzen ditu eta gu ere saiatu gea aplikatzen gure kasuetan, ez? Eta da elkarrizketa, negoziazioa eta akordioa. Orduan, gu ez gaude hor, azkenean patronalak aipatu zuen bezala, patronalak eta itunpeko ikastetxeen arteko harremanak direlako, baina gonbiatuko nituzke bi parteak alik eta azkarren negoziazioiek edo nolabait elkarrizketa, negoziazioak eta adostasunak lortzea. Astebete pasatxo falta da abenduaren 21erako. Orduan amaituko da 3 urteko prozesua eta EAJak eta PSek onartuko dute Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legea. Gaur lege horri buruz aritu da Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburu Jokin Bildarratz Euskadi Irratian egin dioten elkarrizketan. Haren esanetan, legea bi gobernukideek onartuta ere, EH Bildurena ere izango da, harekiko desberdintasunak oso txikiak baitira. Desadostasunaren muinari ere egin dio erreferentzia eta ziurtatu du igual
bezala hezkuntza legean hizkuntza ereduak aipatu edo ez, indarrean jarraituko luketela berdin-berdin. Euskal Herrira itzuliz, ezin aipatu gabe utzi Durangoko azoka. Jendetza hurbildu da Landakora abenduaren 6an ateak ireki zituenetik eta zapore onarekin eman diote amaiera 5 egun geroago aurtengo edizioari. Paul Elizondo. Gerediaga elkarteak eta antolatzaileek adierazi dutenez, aurtengo 58. edizioa arrakastatsua izan da leloaren parte izan den fantasia hitza azpimarratuz. Egunetan, bai Landako eguna eta bai gainerakoak jendez beteta egon dira, hainbat kasutan ilarak sortuz. Gabon guztioi, 8:30 pasata, heldu zaigu albistegiari heltzeko unea. Gizarte ekimeneko ikastetxeetan deitutako grebak 70% jarraipena izan du sindikatuen arabera. ELA, Steilas, Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek deituta, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskola erlijiosoek greba egingo dute datozen 5 egunetan. Gaur abiatu dute lan uztea eta langile guztiak parte hartzera deitu dituzte lan hitzarmen berriaren alde. Paul Elizondo lankideak emango digu berria. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gizarte ekimeneko ikastetxeetan itunpeko sarean guztira 9.000 irakasle daude lanustera deituta eta grebak 200 ikastetxeetako 130.000 ikasleri eragingo die. Euskal gehiengo sindikalak plantora batzeko deia egin die beharginei. Sindikatuen aldarrikapen nagusien oinarria dira lan zamak arintzeko neurriak, sektore feminizatu eta prekarizatuenentzako beguntzak, KPIa bermatuko duen soldata igoerak, lanpostuak mantentzeko neurriak eta lanbide heziketako edukiak. Euskara planak, berdintasun planak eta lan osasuna eta bereziki arrisku psikosozialak abordatzeko planak ere jomugan dituzte sindikatuek. Patronalekin negoziazioak ez duela ez atzera ez aurrera egiten ohartarazi dute sindikatuek. 2022ko maiatzean, hasi ziren eskola erlijiostarako hitzarmen kolektibo berri bat negoziatzen, baina momentuz akordiorik ez da urratzik ere. Horregatik, hezkuntza saileko arduradunekin bildu ziren, baina ez zuten aurrerapenik lortu. Hala, grebaldiarekin exigituko diete patronalei negoziazioa desblokea dezaten eta hezkuntza sailari erantzunkizuna bere gain hartu dezan. Izan ere, sailari gatazkan esku hartzeko eskatu diote. Euren esanetan, hezkuntza sailak baduelako erantzunkizuna, itunpeko ikastetxeetan dagoen finantziazio iturrien gardentasuna kontrolatzeko orduan, baita langileen lan baldintzak bermatzeko ere. 2021ko abendutik iraungita dago sektoreko hitzarmena. Aurreko hitzarmena 10 urtez berritu gabe egon zen, eta 29 greba egun egin behar izan zituzten langileek hitzarmen berria lortzeko.
Urtarrilean bilduko dira berriro patronalekin eta dagoeneko 4 grebagun egin dituzte. Asteon beste 5 deitu dituzte. Edonola ere hitzarmena berritu ezean, urtarrilean protestak areagotuko dituztela iragarri dute. Lab sindikatuak grebara deitu ditu Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskola jangeletako langileak urtarrilaren 23rako eta 30rako. Adierazi dute egungo jangela eredua agortuta dagoela eta Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak hori aldatzeko negoziazioari ekiten ez badio, lanuzteak egingo dituztela. Haurtzaindegietan eskaintza elebiduna sustatzea onartu du Euskal Elkargoak. Lehen aldiz, zuzenketa bat onartu dute Euskal Hirigune Elkargoko hautetsiek. Haurtzaindegietan diren haurren harrera elebidun eta murgilduaren orokortzea galde egin du Bill Gatesen taldeak aurkeztutako zuzenketak. Herri batzuetan igandeko lana zabaltzeare onartua izan da. Donostiako udalean egindako ekitaldi batean jaso ditu Pepik bere aitaren hezurrak 83 urteren ostean. Ondarretan erail eta desagertutakoetatik identifikatu ahal izan den lehen biktima da. Oihartzungo hilerrira eramanak ziren haren hezurrak beste askorenen artean. Ez nau iluntzen baratzatik azken lorea biltzea, muga guztien arrazoi bila, arnasa biltzea. Aitortu behar dizuet, gaurko eguna hunkigarria gertatzen zaidala. Seguro ez Pepiri bezain beste, baina benetan sinistu diazu hunkigarria dedan eretzat momentu hau. Lapurtu zizkizuten 87 urteak ez dizkizu inork itzudiko. Baina behintzat, gaurtik aurrera, izena besterik ez duen leku batean dora jartzeaz gain, aita zurekin izango da.
entzako, eskerrik askoak eta korporazio guzientzako, eta oihartzun entzako ere, bai, espezialmente oihartzun entzako asalduan tokin. Eta baina beste atzukea saltzeian. Borroka segituen behar da aurrea, bestela ez da gauza honik. Eskerrik asko. Palestinako bandera irudikatu duen mosaiko erraldoia egin dute milaka lagunek Gernikan. Salatu dute onartezina dela beste Gernika bat gertatzea. Bizidunea, irribarrea, guk bizitza irakasten dugu jauna. Rafef, gogoratu irribarrea egitea. Gizartearen historian izandako sarraski guztien artean, zoritxarreko leku berezia duen Gernikatik. Israelgo okupazioa Palestinako herritarren aurka egiten ari den sarraski etengabeak geratzeko eskatzen dugu, eta genozidio honekiko edozein onespen eta konplizitate irmoki salatzen dugu. Aurelia Txandez López, Clara Zaldungide. أجسد في قطعتين نادية ياسين حسين رميم جلدي عبد الغفور أمير علي Guerra Palestina. Eskerrik asko. Geroz eta gehiago dira Iruñean etxerik izanez eta kaleetan bizi dena eta hiriko aterpetxeetan ez da leku nahikoa guztientzat. Iruñean geroz eta jende gehiago bizi da karrikan. Egoera hori larritu egiten da udazken eta neguko gau hotzetan. Azken egunotan tenperaturak oso hotzak izan dira eta hiriburuko aterpetxeek gainezka egin dute berriz ere. Kostarapean dagoen Trinitarioen aterpetxea, txiki gelditurik, Zabalguneko Dama Apostolikoetan ohatzeak paratu dituzte eta 50 lagunendako tokia ireki dute. Hala ere, hori ere txiki geratu da. Pasaden astean, Dama Apostolikoen aterpetxea ireki zuten lehendabiziko egunean, 15 lagun geratu zen karrikan sartu ezinik. Eta 15 lagun horiek ezetasun eta temperatura hotzekin berriz ere gaua karrikan pasatu zuten. Iruñean, azken boladan, kale gorrian bizi diren horien profila aldatu egin da. Aunitzetan gazte dira. Eta aunitzetan ere bertze herrialde batzuetatik migratutakoak dira. Zubietan, erreka ondoan eta eraikin zaharretan hartzen dute aterpe. Baldintza oso latzetan. Eztabaida orain mahai gainean dago. Aterpetxetan dauden 114 plaza ez direlako nahikoa Iruñean kale gorrian bizi diren lagunentzat. Elikadura burujabetzaren inguruan badugu berririk. Amilubi proiektua sortu dute Gipuzkoako kostaldean Urola ibaiaren meandroan. Adi. Azken 30 urteetan 5.500 hektarea galdu dira Gipuzkoan, 8.000 futbol zelai adina. Nekazaritza datuetan erreparatuz gero, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako populazioaren 1% bakarrik aritzen da nekazaritzan. Eta datozen 10 urteetan erdi erreteratu egingo da. Urtez urte, nekazaldurrek eta baserretarak abiadura onduten galtzen egia. Populazioaren 1% jarduten da nekazaritzan. Eta 10 urtetan, erdisa baino gehiago jubilaukoa. Testu inguru honetan sortu da Amilubi lurra taupaka proiektua, lurra ondasun kolektibo bilakatzeko helburuarekin. Gipuzkoan zestoako ira eta auzoan dagoen Amilubi baserrian eta bere lurretan ere nahi dute hazia. Biolur Gipuzkoako nekazaritza eta abeltzaintza ekologikoa sustatzen eta bultzatzen duen elkarteak baserri eta bere lurrak erosi nahi ditu herritarrek elikagaiak eta nekazariek lurrak izan ditzaten. Amilubiko lur emankorrak modu kolektiboan eskuratu eta babestuko ditugu. Lurra zaintzen duten nekazal eredu duinak lan aukera erreal bezala bultzatuko ditugu. Guretako osasuntsua eta ingurumenantzako onuragarria izango dan gertuko eta kalidadezko elikadura sustatuko dugu. Zergatik Amilubi baserria? Amilubi 5 hektarea baso eta 4 hektarea belardi naturala eta nekazaritzarako lur saia osatzen da.
Eta lur horiek meandro batean egoteak berezi egiten ditu, eta ondare hau kalitatezko elikagaiak sortzeko eta babesteko aukeratza baliatzen dute. Proiektu aurrera eramateko 390.000 euro behar dituzte erosteko eta baserria konpontzeko, eta herritarren eskura jarri dituzte ekarpenak egiteko hainbat modu. Webgunean zehaztu dituzte ekarpena egiteko era guztiak. Amilobi babestea, eusten gaituen lurra babestea da. Elikadura buru jabetzarako bidean lurrarekin errespetuzkoak diren laborantza proiektuak jarri nahi dituzte martxan Amilobin, formazioa eta nekazarien arteko saretzea sustatuz, eta nekazari berri gehiagoren bidelagun izanez. Finean Amilobik Euskal Herrian nekazaritza herriko eta iraunkorra eraikitzen parte hartu nahi du. Amilobin taupaka hasi da lurra. Zuen laguntzari esker lortuko dugu. Amilobin lurra taupaka! Gaur hasi da Iruñeko Zabalguneko auzokideen artean inkesta. Bertan, gurutze enparantzako parkineko obrarekin ados ote dauden edo ez galdetuko dute. Gogora dezagun, obra horretan 50 zuhaitz erraldoi baino gehiago moztuko dituztela. Inkestak astebete irango du eta nahi duten auzokide eta komertzianteek parte hartuko dute. Bertze kapitulo berri bat heldu da gurutze enparantzako parkinaren aferan. Oraingoan, inkesta. 16 urtetik gorako bizilagunek eta komertzianteek egin ahal izanen duten inkesta. Justoki, Carlos Hirugarrena, Nafarroa Berea, Zaragoza eta Galizia etorbideak eta Castillo de Maia karrikek muga harturiko eremuetan bizi eta komertzioak dituztenentzat. Galdeketak astebete iraunen du eta telefonoz, telematikoki eta aintzinez aintzin parte hartu ahal izanen da. Inkestaren barrenean, gurutzeko plazaren berreurbanizazioari buruz galde egiten da, eta Zangoza kaleko lurpeko aparkalekuari buruz noski. Auzokide edo komertxantei ea motorrik edo autorik ote duten galdetzen dute. Lehen da biziko bi galderetan, depende edo arabera erantzuteko aukera eskaintzen da. Eta beraz, kontsultak bertze bi galdera espezifikoagoak proposatzen ditu, baiezkoaren edo ezezkoaren arrazoiak ezagutzeko, erantzun zehatzago baten baldintzapean. Gurutze enparantza hasieratik zererrana ekarri duen proiektua da, eta Enrique Maiak legealdia finitu aintzin Kristina Ibarrolari oparitu dion gozoki pozoindua da. Bertze alderdiak eta auzokideak noski haserre dira. Gurutzen parantzako arnasgunean 50 zuhaitz erraldoi baino gehiago moztuko delako. Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundetara egingo dugu salto, aipatu dugu lerroburuetan ere, EH Bilduren mahai politikoak Pello Txandiano Campo proposatu du Eusko Legebiltzarrerako hauteskundetan Eusko Jaurlaritzako lehendakarigai izateko. Gure hautagaia Pello Txandiano Campo izatea erabaki dugu. Telekomunikazioan ingeniero eta doktoretza du. Euskalduna, Euskal Herriarekin konprometitua, bi alaben aita, sendotasuna, jakintza, sendotasun intelektuala, solventzia termino guztietan, eta pasioa eta arima Euskal Herriarekiko. Eta uste dut, honek laburbeltzen duela ongi bere birtuteak. Orain, militantziak eta kidegoak erabaki beharko du, eta hau da gaur komunikatzeko geneukan. Kulturgintzako zenbait lagunek bat egin dute Durangon sareren urtarrileko manifestazioarekin. Landako guneko kanpoaldea hartu zuten hilaren 9an zenbait sortzaileek, hala nola, Ines Osinagak, Xabier Mendigurenek, Igor Elortzak eta Porrotxek, eta bertan bildutakoekin batera Bilboko kaleak betetzera deitu zuten. Urratsak ematen jarraitzeko unea da, konponbidearekin eta benetako bake baten aldeko konpromisoa erakutsiz. Salbuespena lege den bitartean oraindik giltza ugari astindu behar ditugulako. Bidegurutze berri baten aurrean gaudelarik hasitako pausuei jarraiki atariraino bide egiteko unea da.
Jarrai dezagun ateak zabaltzen, salbuespenari ere zirrikitu oro zarratzeko. Etorkizunaren atea zabaldu eta iragana zarratzeko giltzarria gara. Datozen egunetan ere milaka giltza jarraituko dugu. Eta astinduko ditugu giltzak kalean, ikastetxeetan, fabriketan, erakundeetan. Eta giltzen olatu bihurtuko dugu Bilbo urtarrilaren 13an. Norabide horretan, Durangoko azokan bat egin duten hainbat kulturgilerekin batera deialdia luzatu nahi dizuegu. Urtarrilaren 13an Bilboko kaleak konponbiderako, elkarbizitzarako eta etxerako giltzez betetzeko. Ekonomiara goaz, Bizkaiko kiroldegietako langileek lanuzte partzialak egin dituzte. Paul Elizondo. Bizkaiko kiroldegietako langileak kalera atera dira gaur protesta egitera Azkuna zentroan. Hitzarmen duin baten aldeko protestak egin dituzte, horien artean lan kontratu duinak, soldata basuak, ordutegi aldaketak eta kualifikazio exigentziak salatu dituzte. Patronalari atentzio puntu bat deitu nahi diegu, ze badaramagu 10 hilabete negoziatzen, eta azken bileran egin zuen nolabaiteko amago bat zerbait ekartzeko. Beraz, langileak naskatuta daude, aspaldidanik esan dugula 35 orduak bai lortuko ditugula sektore honetan, eta IPC-ari ez diogula okatuko. Eta 19an badaukagu beste hitzordu bat patronalarekin. Espero dugu bertan gauzatzea bengoz proposamen sendori eta negoziazketaren bidez olakotan berriz ez ikustea, baina mesfidantza handia da patronalarekiko eta ezin dugu ezer ziurtatu. Hitzarmen hau 35 urte edo baditu, aurrekoan lehen aldiz sektore honek bere indarra agertu zuen, lortu genuen lehen aldiz nolabaiteko aurre pausu batzuk, baina bagenekien gure muga haratago zegoela. Eroskiren Elorrioko biltegian greba hasi dute gaur eta elak adierazi duenaren arabera 100% erantzuna izan du deialdiak. Enpresa batzorde osoak deitu du grebara, hau da elako 6 delegatuek eta labeko 3, eta larun batera arte iraungo du akordiorik lortzen ez badute. Mekanerreko eta Glabistako langileek euren enpleguei eustea eskatu dute Eusko Legebiltzarrean. Adi. Glabista eta Mekaner enpresako langileak Gasteizeko Eusko Legebiltzarraren aurrean manifestatu dira euren egoera salatzeko. Glabista enpresa Laudion kokatuta dago eta Parter Kapitalen eskuetan dago gaur egun. Suitzako inbertsio funtsak enplegu erregularizaziorako espedientea martxan jarri zuen 254 lanpostu arriskuan jarriz, eta naiz eta espedientea epaiaren aginduz etenean dagoen, Guardian enpresaren lantegiaren lurzoruaren jabetza aldatzearen ukoak Glabistaren eskualdatzea ekiditen du. Bestalde, Stellantisek irailean adierazi zuen Urdulizeko Mekaner lantegia 6 hilabete barru itxiko zuela, 154 lanpostuen suntxiketarekin.
Mekanerreko langileek lantegiaren bideragarritasuna babesten dute, adieraziz bai Mekaner zein Stellantisek 2022 emaitza positiboekin amaitu zutela. Bi enpresen kasuan, guztira 388 lanpostu daude arriskuan. Honen aurrean, langileek Eusko Jaurlaritzaren esku hartzea beharrezkoa dela defendatzen dute. Nafarroako Foru Gobernuak aurrera egin du Europako laguntzekin finantziatutako 134 proiektutan Next Generation programaren bitartez. Nafarroako Gobernuak abian ditu Europar Batasunetik Next Generation berreskuratze planaren bidez jasotzea aintzin ikusten dituen nezoiko funtsen bi heren. Pandemiaren ondoren onartutako Europako laguntzak dira, eta ekonomiaren susperraldia sustatzea dute helburu. Energia eta ingurumen transizioan oinarritutako jardueren bidez. Erronka handia da administrazio eta kudeaketa ikuspegitik. Jarduketa guztiak 2026ko udaintzin finiturik egon behar direlako. Guztira, Nafarroako Gobernuak 553 milioi euro jasoko ditu. Behin-behineko kopuru horrek gora egin dezake oraindik ere eta 134 proiektu desberdin eta kudeaketa jarduera abian jartzeko erabiliko da. Proiektu horiek guztiak izapidetze administratiboaren fasean daude jada, eta aintzin ikusitako inbertsioaren bi heren 378 milioi baimendutako gastua da. Horrek erran nahi du Jaurlaritzak abian jarri dituela kontratuen lizitazio prozesua eta diru laguntzen deialdia irekita dagoela. Orain, bertze 3 urte geratzen dira proiektua burutzeko. Bertzela, dirua itzuli beharko litzatekelako. Funts horien berritasun nagusia, hain zuzen ere, finantzaketaren jatorria da. Historian lehendabiziko aldiz Europar Batasunak zor mankomunatua erabili du estatu kideen inbertsioa eta erreformak bultzatzeko. Bizkaira begira, Bizkaiko Foru Aldundiaren arabera 2023 urtea bilakaera eta aurrera pausoz betea izan da. Besteak beste, Bizkaia Eskola Kirola mugikorreko aplikazioa sortu dute, Euskararen interpretazio zentroa berritu eta ondare kulturala berreskuratzeko asmoa duen Arteako Ekomuseoaren berriztatzeari ekin diote. Adi. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Aurtengo urtea Bizkaiko Foru Aldundiarentzat bilakaeraz eta aurrera pausuz betetako urtea izan da hain zuzen ere kulturari, euskarari eta kirolari egindako ekarpenagaitik besteak beste, beti ere gizartearen eta herriaren aldeko hobekuntzak aintzat hartuz. Euskara Kultura eta Kirol Saiako diputatuak Lorea Bilbauk aurkeztu du Bizkaia Eskola Kirola aplikazio berria, zeina topaleku virtual gisa sortu baita izen bereko programaren kudeaketa errazteko. Aplikazio honek Bizkaiko Eskola Kirolarien senideak jartzen ditu erdigunean eta Eskola Kiroleko teknikarien profilean ere jarriko du arreta. Aurkezpenean Alberto Serrano ASBDBiko presidentea eta Nora Sarasola BBKko gizarte ekintzako zuzendaria ere izan dira. Lorea Bilbauk azpimarratu duenez, aplikazio honi esker aurrera pauso bat emango da familiei zuzendutako kirolaren kudeaketan. Halaber tresna berritzaile honek balio erantzia ekarriko dio Eskola Kirolaren programa garatzen duten Bizkaiko Kirol Federazioei. Guretzat, Bizkaiko Foru Aldundiarentzat Eskola Kirola guztiz garrantzitsua edo funtseskoa da. Batetik nahi dugulako umeak, aurrak, gaztetxoak, gero eta kirol gehiago egitea, eta hortarako ahalik eta eskaintzarik zabalena eta zuzenena, egokiena eskaintzea. Baina, 38.000 aur eta gaztetxo horrek parte hartzen daben, programan parte hartzen daben gaztetxo horrek inguruan dabezan familiak, gurasoak, arduradunak, eta sarri askotan behar izaten dabe komunikazio zuzena izatea egingo daben jardueraz, gertatuko danaz, eta horren inguruan sortzen dira hainbat kezkaren inguruan. Eta horixe da, Bizkaia Eskola Kirola app honek, azkenean aplikazio bat da, app bat da,
eskaintzen dauana. Familiekin, gurasoekin, familiekin, eskola kirolean parte hartzen daben 38.000 haur eta gaztetxo horrein arduradunekin, komunikazio zuzenerako tresna bata. Bizkaiko Foru Aldundiak Euskararen interpretazio zentroa berritu du, eta 10 hizkuntzen nazioarteko egunaren testu inguruan eginduaren aurkezpena. Zentroak Euskararen bizitasuna erakusten du, eduki interaktiboen bitartez herritarrei helarazi nahi die Euskarak ekarpena egiten diola aniztasunari eta Euskararen inguruko jakimina eta atxikimendua piztu nahi du bisitariengan. Euskararen interpretazio zentro berriak aukera ematen du Euskara modu atseginean eta irekian ezagutzeko baikortasunetik, hala azaldu ditu proiektuaren nondik norakoak Unai Rementeriak. Eta behinta barriz esan behar dut, berba bat emoten denean berbea bete egin behar dela. Beraz, esan bezala, hitza esan genduen, bota genduen eta hitza betetzera gatoz gaurkoan. Euskararen bizi indarra erakusten dauen eta hizkuntzaren izaera inklusiboa eta inklusibotasun horrei garrantzi asko emoten dutzuagu nabarmentzen dauen zentro barria aurkezteko gaude gaurkoan hemen. Euskararen interpretazio zentro barri honek bizita interaktiboa eskaintzen dau, gero ikusiko duzuen moduan, euskararen historioa, transmisioa, aniztasuna eta bizitzasuna erakusten dauz, baita etorkizunerako daukaguzan erronka potolo horrek ere, zeren hainbat erronka daukaguz beti hobetzekoaren asmotan. Zentroa diseinatuta dago Bizkaiko herritarrek bertokoak garenok zelan ez, baina lurraldea bizitatzen dauzkuenak ere, guztiek euskararen esperientzia barritzaile, erakargarria eta batez be aberatsa izan dagien. Zentro honetan bizitariari hizkuntzen inguruko gogoeta egitera, inplikatzera eta euskararekin jolastera gonbidatzen jake. Zentro honek Europako gainerako hizkuntzetarako erreferentzizko zentroa bilakatu nahiko geunke. Abian da Arteako Ekomuseoaren berriztatzea eta folk musikari eta euskal tradizioi eskainetako gune bihurtzea musiktopa izenarekin. Arratiako udalerriko udalaren osoko bilkuran onetsi zen obren adjudikazioa. Dagoeneko martxan dira lanak eta urtearen amaieran bukatuko dira. Proiektua gauzatzeko udalak 70.000 euroko ekarpena egin du eraikuntza proiektua finantzatzeko. Bizkaiko Foru Aldundiak 750.000 euroko diru laguntza eman du eta gainerakoa 200.000 euro Gorbeialde LGek kudeatzen dituen Europako funtsetatik atera dira, lanen 4 faseetako lehenengo 2 faseak finantzatzeko. Bi erakundek eta eskualdeko erakundeak obrak bizitatu dituzte diseinua arduratzen diren arkitektuen eskutik, museoaren berriztatze prozesua nolakoa izango den ezagutzeko. Bizita horretan izan dira Alberto Intxaurraga Arteako alkatea, Ainara Basurko sustapen ekonomikoko diputatua, Elisabete Etxanobe administrazio publikoko eta harreman instituzionaletako diputatua eta Lorea Bilbao Ibarra euskara, kultura eta kiroletako diputatua. Proiektua gauzatzeko etorkizuneko musiktopa euskal folk musikaren erreferente bihurtuko duen espazioa eta paisaien multzoa osatu eta diseinatu da. Ekomuseoa barrituta, Aldundiaren eta Arteako udalaren helburu amankomun batzuk beteko dira. Arratian, jarduera ekonomikoa eta enplegua sortzen laguntzea. Eskualden bizi diren pertsonek aukera gehiago izan daiesan. Eta gainera, gure kultura jagon eta sendotzea baita. Hauxe da proiektu honen balio garrantzitsuena. Museo honetara etortzen diren pertsonek erakusketa espazio eta zentzumen espazio oso erakargarriak gozatuko dabez, eta gauza berriak ezagutu eta ikasiko dabez. Euren etxeetara doazenean, itzultzen direnean, ziur nago, askoz hobeto baloratuko dabezela bai gure kultura, gure ondarea, gure musika eta gure ohitura. Bizkaiko Foru Aldundiak kudeatzen duen Bermeoko Arrantzalen Museoak 75. urteurrena ospatu du abuztuaren 18an, behin euskal arrantzaleen bizitza eta ohiturak erakusteko asmoz sortutako erreferentziazko museo bihurtuta. Foru Museoak elkartasuna dantza taldearen dantza ikuskizuna hartzeaz gain, erakusketa iraunkorrera eta bizita gidatuak eskaini ditu. Itsasoa laino dago ikuskizunerako bereziki diseinatutako eraikinaren gaueko argiztapenak sortu ziren Bizkaiko Foru Aldundiak bultzatuta eta kudeatutako sarrerak doainik izanik.
Kirolari dagokionez, Athletic Klubarekin eta Bizkaiko Futbol Federazioarekin batera Pasa Baloia Neska proiektua bultzatu du Aldundiak lurraldeko emakumezkoen oinarrizko eta eskolako futbolaren egitura sustatzeko. Lorea Bilbao Ibarra Euskara, Kultura eta Kirol diputatuak ekimena aurkeztu du Xabi Arrieta emakumezkoen Athletic Klubaren zuzendaria, Lourdes Zorrozua Bizkaiko Futbol Federakundeko zuzendaritzako kidea eta Gari Fuiaondo proiektuaren zuzendariarekin batera. Diputatuak nabarmendu duenez, proiektua Bizkaiko emakumezkoen futbolaren proiektu aitzindaria da, tresna bat Bizkaiko emakumezkoen futbola bere kabuz garatu aldadin, emakume guztientzako eta guztiekin. Bizkaiko emakumezkoen futbolaren ehun osoari nahi dautzagu garrantzi emon. Ehun osoa nahi dugu ikusaraztea eta nahi dugu trebatzea baita ere. Horrexetarako sortu dugu Pasa Baloia Neska egitasmo hau. Bizkaian, emakumezkoen taldea daben futbol erakunde guztiak barrutik trebatzea da gure helburua, eta nahi duguna da, eurak behin trebatuta, kanpora begirabe prestakuntza emoteko almena eta gaitasuna izan dagiela. Pasa Baloia Neska, Bizkaiko emakumezkoen futbolaren barnean proiektu aitzindaria da. Eta nik esango nuke oro har, futbolean ere, eta kirolean zergaitik ez, proiektu aitzindaria dela. Baloia da batzen gaituena kasu honetan, eta ekimen honen bidez gure artean partekatu nahi dugu. Batak besteari pasatu. Bizkaiko emakumezkoen futbolaren ehuna indartu, sendotu, trebatu, ikusarazi. Horretaz gain Aldundiak koordinatzen dituen ondararen Europako jardunaldien 23. edizioan 150 kultura jarduera baino gehiago eskaini ditu lurraldeko 70 udalerritan. Euskara Kultura eta Kiroleko Foru Diputatuak Leixuri Arrizabalagak 100 erakunde baino gehiagotako hainbat ordezkarirekin batera ondararen Europako jardunaldien 23. edizioa aurkeztu du. Bizkaian oso garrantzitsua den eta azken edizioetan Bizkaiaren izen ona sendotu duen ekimen hain zuzen. Edizionen helburu nagusia ohiturei, ahozko adierazpenei, ustei, jaiei, sukaldaritza artei, errituei, ogibidei, artizautza teknikei, dantzei, musikari eta jolasei lotutako kultura ondararen balioa azpimarratzea da. Lurraldearen nortasunaren parte direlako eta bizirik iraun dezaten zaindu eta babestu egin behar direlako Aldundiaren arabera. Hogeita hirugarren urtea da, Bizkaiak Europako ondarearen jardunaldiak koordinatzen dauazela eta urterik urtera programa aberatzagoa ari da izaten. Urri kulturala eskaintzen dau urtero Bizkaiak. Aurten jardunaldien barruan 150 ekintza ezberdin eskainiko dira urrian 70 udalerritan eta oraingoan ondare inmateriala daukate ardatz. Edizio honetan, helburu nagusia tradizioekaz, ahozko adierazpenekaz, sinismenekaz, jaiekaz, sukaldaritzako arteekaz, errituekaz, lanbideekaz, artisau teknikekaz, dantzekaz, musikegaz eta jolasekaz lotutako kultura ondare aberatza nabarmendu eta babestea da. Horiek guztiak lurraldearen nortasunaren parte baitira, eta zaindu egin behar duguz bizirik iraun dezaten. Bizkaiak kultur adierazpen ugari eta baliotsuak daukaz. Gure ondare kulturalaren parte diranak. Jardunaldi hauek horiek zabaltzeko, birsortzeko eta gozatzeko aukera paregabea eskainiko deuskue. Bizkaiko aldun nagusia Elizabete Etxanobek Omako basoaren inaugurazioa egin du. Bertan izan dira Agustin Ibarrolaren senideak eta basoa lekualdatzeko proiektu gauzatu duen taldea. Baita Leixuri Arrizabalaga ere Euskara Kultura eta Kiroletako diputatua.
Omako basoa arte eta naturaren korrontean kokatzen den paregabeko artelana da, berriro ere ikusgai dagoena jendarentzat. Ahaldun nagusiak azpimarratu du Agustin Ibarrolaren obra migratzeko prozesuan eta adierazi du Omako basoak bere esentzia berreskuratu duela artelan gisa. Artelanean berriro elkartzen baitira Agustin Ibarrolaren obra eta bisitariak. Etxanobek nabarmendu du arte eta naturako lan hori kokapen berri batera migratzeko prozesuak obraren kontzeptua eta espiritua mantendu dituela eta orain bisitariei tresna gehiago ematen zaizkiela obra hobeto ulertzeko eta gozatzeko. Gaur, Omako baso hau barriro zabaltzen dugu eta ospatzen dugu artelan osoa dala. Izan ere, obra honetan migrazio prozesua osatzeko funtsasko elementu bat faltazan orain arte. Hain zuzen be, ikuslea edo bisitaria. Gaurdanik, baso hau bisitariei irekitzearekin barriro konektatzen eta uztartzen dira bi elementuak. Agustin Ibarrolaren obra eta ikuslea. Eta hori da benetan garrantzia duena. Horrek ematen deutza zentzua artistaren sorkuntzari. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Nazioartean, COP28 bilera amaitzear dela, erregai fosilen kontsumoaren garaia bukatzea ez dute aipatuko, han bildutako 200 herrialdetako ordezkariek. Azken testu zirriborroan, erregai horien ekoizpena gutxitzea planteatu dute 2050erako karbono neutraltasuna lortzeko. Dubaiko klimaren gailurra COP28 azken txanpan sahartzen hasi da, oraindik begibistan dagoen akordiori gabe, baina desadostasun nagusi batekin. Erregai fosilekin amaitza eta nola egizteaztea. Negoziazioak desblokeatzeko Antonio Guterres Nazio Batuen Erakundeko idazkari nagusiak Arabiar Emirerri Batuetan lur hartu du astelehen honetan. Bertan bildutako ia 200 herrialdei anbizio eta malgutasun handiena eskatu die, eta blokeo taktikak eta marragorri arbitrarioak atzan uzteko eskatu die. Guterres argi eta garbi mintzatu da negoziazioen puntu garrantzitsuari buruz. Goi-bileraren arrakasta zehaztuko duen alderdi nagusia erregai fosilak pixkanaka ezabatzeko beharra adostea izango da. Gainera horrekin ez dela konformatuko berretsi du. Berotze globala 1,5 gradura mugatzarekin badatorren denbora esparru batekin egin beharko da, maila seguruarekin klima aldaketaren eragin okerrerak saihesteko. Horrek esan nahi du Europar Batasunak eta beste negoziatzaile batzuek eskatzen duten bezala, petrolioaren, gasaren eta ikatzaren amaiera egutegi argi batekin egin behar dela. Hori bai diplomatiko Portugaldarrak atea ireki dio egutegi hori gutxi gorabehera garatuta dauden herrialdetarako bereize izateari. Txinak eta hidrokarburoetan oinarritutako energia sistema duten beste negoziatzaile batzuek eskatzen duten bezala. Aitortu du ez duela esan nahi herrialde guztiek aldi berean egin behar dutenik, baina gogorarazi du erregaiak bertan behera uzteak globala izan behar duela. Erregai fosilen amaieraren afera honetan herrialdeek hainbat aukera planteatu dituzte, asmo handienetatik txikienetara. Aukera batek planteatzen du hidrokarburo guztien amaiera eskatzea, berotze globala 1,5 gradura mugatzeko, Parisko akordioaren printzipioekin. Baina oraindik ere badago azken aukera bat, bilkuran adostasun batera ez heltzea eta beraz dokumenturik ez osatzea. Aurreikuspenen arabera COP28 abenduaren 12an asteartean amaituko da, baina oraindik puntu nagusi asko daude ixteko. Orain Dubai negoziatzen ari diren testu nagusiaren lehen zirriborro publikoaren esperoan dira aditu eta kazetariak, Parisko akordioaren balantze orokorrarekin, hamarkada honetako anbizio klimatikoaren maila zehaztuko duen dokumentuaren esperoan. Hala ere dokumentua ez da argitara atera, eta astearte goizerako aurreikusita zegoen gailurraren amaiera atzeratuko den susmoa areagotu da. Herrialdeen artean adostasunik ez bada, ez dagoelako dokumenturik. Palestinako gatazkari begira, munduko osasun erakundearen batzorde exekutiboak ebazpena onartu du abenduaren 10 honetan, hau da atzo, Gazako zerrendako egoera humanitario katastrofikoa arintzeko helburuz. Hala, 34 herrialdek osatzen duten batzordeak, Amerikako Estatu Batuak eta Txina
Tartean, Israeli eskatu diote Gazara osasun langileak modu iraunkorrean, ordenatuan, seguruan eta oztoporik gabe igarotzea ahalbidetzeko. Ebazpena aho batez onartu dute lurralde palestinarren osasun egoerari buruzko ezohiko bilkuran. Nazio Batuen erakundeak 53.000 milioi euro eskatu ditu datorren urtean laguntza humanitarioa bermatzeko. Gai humanitarioak koordinatzeko Nazio Batuen bulegoaren arabera, datorren urtea beltza izango da lor humanitarioari dagokionez. Krisien kopurua eta eskala handitzen ari dira eta 2024ko testuinguruak lehen zantzuen arabera ez du hobera egiteko itxurarik. Gatazkak, klima larrialdia eta egoera ekonomikoek okerrera egitea dira besteak beste laguntzarako beharra eragiten duten faktoretako batzuk eta beharrezko tresnarik eta baliabiderik gabe gai humanitarioak koordinatzeko Nazio Batuen bulegoak ezingo du laguntza bermatu. Horregatik, Nazio Batuen erakundearen giza gaietarako idazkariorde nagusi eta larrialdi laguntzako koordinatzaile Martin Griffinsek 53.000 milioi euro eskatu dizkio nazioarteari. Izan ere, dioenez, humanitarioek bizitza salbatu eta sufrimendua arindu dezakete modu egokian finantziatuta daudenean. Kirolei dagokionez, Zane Urkiri kazetariak eman dizkigu berriak, honela mintzatu zaigu futbolaz. Adiz. Albisteak pozgarriak direla, naiz eta Eibarrek espero bezala Bartzelonaren aurka galdu zuen, 5-0, baina bere alde daka Sporting de Huelva eta Granadak porrota jaso zutela, eta beraz jaitxera postuetatik kanpo mantentzen dela, esan bezala esperotako porrota jaso zualako. Oso defentsa estiloan joko zuen, 6-6 defentsekin, oso esperotakua ez, Bartzelonari aurre egiteko inoiz ez da jakiten zein den taktika honena, aurrez aurre egin dakasun darakin edo atzian itxaron eta holakotan pasatzen da, Bartzelonak lehenengo gola sartu zuanean, beste laurak ere segidan etorri ziola. Atzo bestalde Atletikek irabazi egin zuen, meritxuzko garaipena, Gorriena, Levanteren aurka irabazi zutelako, Levante sekulako denboraldiari dauzatzen, eta Atletikek bere azken bi emaitzei buelte eman, eta garaipenen bidera itzuli zen Levanteren aurka, atsedenaldiaren bueltan iritsi zen gol bakarra, esan bezala, meritxuzko garaipena, azkenian Levante bezalako talde baten aurke irabazi eta gainera atea untxean mantendu zutelako. Eta bestalde, larun batean, Realak ere garaipena eskuratu zuen, kasu honetan Huelvaren aurka, azken zelkatua da Huelva. Eta Realak, pronostikoak bete zuen, ez sufritxu gabe, Huelvan beti sufritun dalako, nahiz eta kasu honetan aurten Huelvako taldea ez dabilen besteetan bezalako indartxu. Indartxu ebentzat borrokalari, egisa da azken urtetan beti ondala jaitxiratik gertu, baina beti salbatzen bukatu zuen, aurten zailtxo ditu kontua, gaina entrenatzaile ere botein dugu, Antonio Toledo, mitiko bat, eta Realaren kontra galdu egin zuen, eta hemen polemika egon zen, azken unean, Huelvaren aldeko izan zitekeen penaltia zoalako ikusi epaiak, eta zaretan nahiko mugimendu bida, piskat kuestionatzen epaien maila. Egia da, nik ikusetan azken bi partiotan zubietan ere zenbait akaitz nabarmen egin duela,
kasu baten Realaren aurka ere penalti bat izan behar zoana, eta gisa da, hor bai dagoela hausnartzeko dana dela, kasu honetan Realaren garaipena, bat eta bi Huelvan, Atletikek ere garaipena, eta Eibarrek porrota, baina, gainontzekoen emaitzek lagunduta, esan lehikea, asteburu onuragarria izan dela euskal taldeentzat. Jendetza, salmenta onak eta gazteen parte hartzen nabarmena izan da Durangoko azokaren 58. edizioan. Gustura daude Durangoko azokako antolatzaileak. Jendetza hurbildu da landakora, abenduaren 6an ateak ireki zituenetik eta aho zapore onarekin eman diote amaiera 5 egun geroago aurtengo edizioari. 58. Durangoko azoka arrakastatsua izan da. Horrela adierazi dute antolatzaileek jendetsua, bizia, anitza eta parte hartzailea izan dela hitz bakarrean fantasiazkoa. 5 egunetan landako eta inguruetako guneak jendez beteta egon dira eta nobedadeak ezagutzeko zein ekitalietan parte hartzeko gogo nabarmena izan da. Antolakuntza pozik dago emaitza orokorrarekin, baita postua jartzera etorri diren partaideen balantzea positiboa izan delako, salmentak onak izan baitira. Batez ere nobedadeak erosiarren askok eskaintzaren artean arakatzeko ere aprobetxatu dute. Musikaren arloan talde ezagunek jende piloa erakarri zuten eta hasi berriek euren lana ezagutzera emateko plaza bezala erabili dute azoka. Guneetan 265 ekitaldi burutu dira, gehienak betez, sarritan ilarak sortu baitira. Horrekin lotuta, esanguratsua da webguneko erabiltzaileen 10-tik 4ek egitaraua kontsultatu dutela, lehen 4 egunetan 60.000 bizita izanik atari digitalak. Beste behin ere Durangoko azoka euskal kulturaren erakusleio izugarria izan da, sortzaileen eta zaleen arteko zubia eraikiz. Horrela ba, 59. Durangoko azoka 2024ko abenduaren 5-tik 8 ospatuko da. 11 telebistare izan zen Durangoko azokan bertaratu ziren kulturzaleekin ikusi. Nahi beste libururen atzean eskuta zaitez. Ez dakit zenbaki zehatza, baina ez dakit 40 garrena? 16? 58. 58 uste dut. Bueno, a verlas venir, parte bat, beti hartze ditut egutegi batzuk, eta bar, eta gero, diskaren bat, viniloren bat ere erosteko moduan nabil, oraindik ez dut erabaki zein. Ez, daruet urte asko jakin barik zer dauen barri, baina lehen berritxarraken diskuek eta aspalditzi izan dauen eta ikusten ia zertxutatu zen barrizek. Bai, beti gustatzen zait pizkat begiratzea, ez dakit inoiz zer erosi, beti gustatzen zait asko erabakitzea. Gaur bai, behitu. Esan ezinen diska, sinatuta eramaten dut. Liburuen bila, musika vinilo bat erosi dugu, abeslariak, idazleak daude, pizka bat euskal kulturaz, ez? Txilmafia tope, bai. Negatibo. Nik nire partez ez nebeltza. Bai, ere. Txilmafia tope. Kamiseta erosi dugu ere, bai, gero ez nebeltzaren posterra ere bai sinatua, bai. Zea maizen sinadurak ere badekot eta hori. Bai, ikusten da adin guztietako pertsonak da hozela, eta giroa horrek ere da pizkata azokaren enkantua, ezta? Belaunaldi askotako jendea topa dezakezula, eta danotzako liburuak eta diskak eta proiektuak da hozela. Jo, ni fantasia Twitterreko jendearekin ezagutzea, pertsonaz. Osa, Twitterretik ezagutu zari eta gaur elkartu zari, Bai, topo egin dugu. Nervio, klankin dugu. Osea, kolpatu egin gara eta barkatu eta ezauna gara. Eta oantxe zubertatu da fantasia gure arten. Fantasia, bastaipa komiki lekoren baten edo olako arlu ez da, komikizek esango nauen fantasia bilatuteko. Batez ere gaztentzat eta horrentzat ez, fantasia ez. Beraiek haientzat zuzatu behar dugu gehien bat fantasia, duten ideiak eta adiraztea eta maitasuna edo, aurrek duten inozentzako maitasuna hori sustatza liburuekin, musikarekin, fantasia, bai helduentzat zein aurrentzat. Nik adibidez nire fantasia moduka izango zen
musika talde esain garrantzitsunak edo esain ikusitan, hemen agertzea eta jende asko horik izatea eta hori, nola fantasia modukoa da niretzat. Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren amaierara. Hauek izan dira gurean gaur jasotako